Normalean, nik jakiten dut novela batek ze ibilbide ukiko duen eta nora iritsi nahi dudan. Iturrino handiarekin ez da hori kasua, gehiago hartu nuen jolas askatzaile bat bezala, nekaturik nengoen idaztetik, azkenengo novelatik oso nekatuta baitu nuen, eta konbentzituta nengoen enola gehiago sekula beste novelarik idatzeko. Gainera, nengo motivazio hori behar. Baina alako batean, blog batean, jolasean hasi nintzen, eta Iturrino handia aurkitu nuen. Pentsatu nuen, idazkuntzakin adiskidetzeko gauza bat egin behar nuela, eta zen guztiz aske ibili. Ni batzutan aurreko nobeletan eta ezartzen nion ere buruari ba, mundua esplikatu beharra, edo esperimentalki jokatu beharra, edo mila gauza, gero ikusiko ziren, edo ez, edo lortuko nituen ala. Baina hemen nion inolako zerik jarri nire gintzari. Eta horregatik, dio, sarrerako kortesiako esaldian dio, dakiguna egiten dugu, zer egiten dugun jakin baino lehen. Nahi nuen novela gozo bat egin, novela beti esan dute igelanka bat, hartuta hola jateko moduko bat. Teoria literarioak dio, personaiak eraikitzeko personaia bakoitzak bere erregistro literarioki behar duela, eta hemen denak daude mediatizatuta ez direlako operak ia-ia agertzen bere ahotsez. Agertzen dira beti, Iturrinoren ahotsean, beraz, ez dute ahots propiorik, eta ere, gutxitan ikusi duen novela baten, hain personaia irakutzen nahi zela, gogoan bat izu batzea behiratzeko, aber, handagoen, agertzen ari dan personaje hori, nahiz eta bitartekari baten batez bidez agertzen den. Baina, importanteena zera da, Iturrinoa. Eta guzti, hemen nagoela. Eta oso pozin dago. Gainera, hemen dago, lagun bat, beste aldean beste lagun bat. Eta lagun ez bete inguratua, zer dira. Hilda eta guzti. Hau da, menarro bat, edo ez dakit.